Bosgarren eguna gaur zinemaldian eta bi pelikula sail ofizialekoak komentatzeko. Batetik Isabel Coixeten Un amor. Esto es una casa rural con encanto y ba, Un amor batetik zen ez dute esatea. Ba, Sara Mesa idazlearen novela egokitu du Coixetek eta zeit askori gustatu. Momentu askotan irutzen zait oso fortzatua dagoela, aktore batzuk ari direla dialogo bat irakurtzen bezala, hor pelikulan, gaina pertsonai batzuk erabat jasangaitzak egiten zaizkit. Gauza, momentu askotan ez zait pelikula sinesgarria iruditzen, eta bai, Laia Costa aktorea esate baterako oso ondo dago, bere begiradan sentimendua, noski, Laia Costak paper ona egiten du, eta agian sariren bat edo beste iraziko du zinemaldian edo hor kanpoan zehar beste toki batean, baina pelikula bere osotasunean ez zait bate ona iruditu. Aldiz, asko disfrutatu dut eta asko gustatu zaidan pelikula izan da Puan, Maria Altxe eta Benjamin Neistat zuzendariak eta aktore protagonista Marcelo Subioto. Kriston lana egiten du Subioto aktoreak, baina benetan da pelikula bat disfrutatzekoa, zinemalditik kanpo ere edonori gomendatzeko modukoa, komedia dauka, barre asko egiten duzu, bai barre nolabait ere komedia puntu fisikoekin eta hitzekin ere, eta hitzetan ere serio jartzen denean, gai batzuei heltzen dienean ere, polita da, mamitsua da, eta ez da filosofiaen inguruko pelikula bat, nahiz eta protagonista filosofia irakaslea dan. Askoz sakonagoa dijoa, badu giza harremanen inguruko kontu batzuk, eriotzaz ere hitz egiten du, eta iruditzen zait, Puan, ez dakit nola ibiliko dan ba, bukaeran, jaialdiaren amaieran, baina zinemaldiaren ostean, galdetzen baldin badiat pelikularen bat ola gomendagarria ikusteko, nire gomendio nagusietako bat izango da Juan Argentinarra. Bihar arte!